ikusten gendun gizarte zerbitzuak, beharrezkoak gizarte zerbitzuak aurrera eramateko lankidetza hirugarren sektorearekin beharrezkoa da. Dano dakigu gizarte zerbitzuak eratu direla hirugarren sektorearen indarrarekin eta gu bainoren lehenago beraiek hirugarren sektorea zegoela, ez? Eta hori nolabait nahi gendun indartu, sendotu, baina baita ere etorkizunei begira horrei estatus juridiko bat eman. Denboraren poderioz gauzak aldatu daitezke, ez? Eta nahi gendun nolabait finkatu lege on baten. Hirugarren sektoreari ematen zion kategoria behar zuen lege bat lortzea zen gure asmoa. Eta hortik hasi ginen.